Boga kooperatibak mundu mailako garagardo artisau korronte berriari aletxo bat jarri dio, berezitasun birekin, Euskal Herriko produktuak darabiltzala eta ekonomia sozial eta eraldatzailearen filosofiarekin bat egiten duela. 2017a itxi dugu 90.000 litro salduta, eta hori oso datu polita da. Dagoeneko 5 pertsona gaude lanean, 5 jornada oso kubritzen ditugu, eta 350 salmenta puntutan gaude. Baita ere, 180 baino gehiago ekitaldi kulturaletan izan ginen aurreko urtean, eta oso datu politak dira. Aurreko urtean, Barcelona Beer Festivalen egon ginen, han ezagutu genituen La Calaverako lagunak, eta orduan 2017ko edizio horretan, Amber garagardoari, garagardo tostauari, gorriari, zilarrezko domina eman zioten edo ziguten, ezta? Eta ja orduan puntazo bat izan zen, baina aurten, lortu dugu zilar horretaz aparte, urrea, gure garagardo piratan edo gure garagardo beltzan, ez? Boga stoutean. Red Volution La Calavera garagardo ekoizle katalanarekin elkarlanean ekoiztutako garagardoa da. Coop 47 kooperatibako kideak dira biak, eta argi ikusi zuten ongi ulertuko zutela elkar proiektu berri bat martxan jartzeko. Bueno, amb Boga ens vam trobar al Barcelona Beer Festival de l'any passat, vam estar xerrant una bona estona, prenent unes cerveses. A part l'Alba havia vingut també a la nostra cerveseria abans de crear Boga aquí. Ens van estar preguntant algunes coses i tal, teníem com molt bona relació i molt bon feeling. I vam dir, hòstia, doncs per què no fem alguna col·laboració? Vam dir, doncs vinga, va, fet, no? Algun dia ha de sortir. Hem trigat una mica, hem trigat quasi un any, fins que al final, hem ficat fil a l'agulla i hem dit, vinga, va, anem a fer una red IPA, que a tots ens agrada molt, el llúpol i tal, i hem dit, doncs vinga, va. Red Volution hitza, kutsu eraldatzaile hori eman genion, gure enpresen, izaera horretatik, eta baita ere, estiloarekin, ekoiztutako estiloarekin zuzenean harremanduta. Red IPA bat, ekoizten ari garelako, maiatzean, aterako duguna merkatura, hor, 1000 bat litro joango dira Kataluniara, hor, La Calaverakoak arduratuko dira mugitzen, eta 2000 litro inguru, Euskal Herrian mugituko ditugu guk. Elkarlan honekin, La Calaverakoekin egiten ari garen elkarlan honekin, beste berezitasun bat, topatu dugu, eta, izan da irabazi guztien ehuneko bosta bideratua izango dela proiektu sozialak finantzatzeko. Hain zuzen ere, gu, lortutako finantza etiko horretan, Coop 47ri emango diogu diru horiek, eurak banatu ahal izateko, proiektu ezberdinetan, ez? Evolution arrakasta handia daukan Amerikan IPA motako garagardoa da, eta garagardorik gorria izaten bada ere, Red Volutionek arrosa koloreko zantzuak ere baditu. La cervesa que estem elaborant avui és una varietat d'un estil de cervesa molt popular com és l'American IPA. És una Red IPA, el que ve a ser una versió molt més roja, vermella, d'un American IPA comú. Hem utilitzat unes maltes especials per tenyir el most i que aquest most, en vez de ser de color totalment groc transparent, ens aporti una coloració més roja, més vermellosa. Tot i així, les característiques principals d'aquest estil, com un amargor molt marcat i un final sec, es mantenen.